parke hau Euskal Herrian egina dago, Gasteizko Jor enpresan egiten dugu. Hemen Gasteizen, Amaia gune berde asko daude, parke asko, horietako zenbat dira zuenak, edo Gasteizen eginak? Gasteizen eginak oso gutxi, 40 edo horrela, eta besteak kanpokoak. Haizu, parkeak bakarrik egiten dituzue, Jorren? Ez, baita ere. Osake, bankuak eta... Paperontziak, iturriak ere. Kuriosoa, zezuen bezeroak azkenean ez dira erabiltzaileak, ez? Zango dira udaletxeak... enpresa erekitzaileak... Baita ere, eta gero... badaude enpresak erosten dutenak eta gero... saltzen dutenak. Eta nolako izten da prozesu hori? Adibidez, udaletxe batek erabakitzen baldin badu, olako kolumpio bat edo parke txiki bat jartzea, zuzenean zuei deitzen dizuete? Batzutan, askotan, guri deitzen digute, eta esaten du, daukagu horrelako espazio bat, eta 20.000 euro ditugu. Aber zer egin dezakezue horrekin... Horrekontu horrekin. Eta zek moldatzen. Moldatzen gara, eta horrela. Beste batzutan... Konkurtso publikoak, eta aurkezten gara. Eta ze eduki behar du parke batek olako lehiaketa publiko bat irabazteko, ze hartzen dute kontutan? Dirua, horrekontua, diseinua, materialak agian ekologikoak eta esatea. Jor, noiz jaiotzen da? Jor, jaiotzen da, 1958an. 50 urteak egin ditu. 50 Eta zeratik parkeak egiten zen dituzten? Ez, hasi ziren metalezko bankuak eta paperontziak egiten. Eta noiz hasten dira parkeekin? 60ko hamarkadan